Pues arrazoia, nire ustez potentena bat da. Osea, bueno, asko hozte, minio potentenetakoa da, zuk irrifar batekin bukatuko zula ruta. Minio, eske hortako guapo jendeak probatzia. Porque guk espresatu posible gu, o esan posible izugu hola dela, minio eske gero zuk igotzen zunin aldapa bat bizikleta honekin zango zu, buah, zer dau. Da horreat, eske gure arrazoi nagusia hori da. Denai harritu iten digun ikuste azkenean probatzen dugunean. Igual da oso klasifikatua jende heldu bantzako bizikletak dila, ja motorra utelako, eta laguntza horien baten, nino ez, para nada. Etxo talde batian jende nivel desberdineko jendia da honean, eta denak elkarrekin jurnalizatiak par batzuk bota, eta betire sustoik euki gabe, Eta gero azkenin motorrai laguntza posible zula, pixka kendu. Osea, zu talde batin balin bazuz, eta taldiaz balin bada oso homogeneoa o lo que sea, nivel diferentik balin badozte, bate posible jo laguntza bastante kendu, eta orduan bestikin batea dihu, minio indar gehiago egiten. Ja. Osea, azkenin taldea posible zula bateratu.